Badakin hobi gehiago bazkazula ere bai, oso motera zehala, ezta? Bai, asko gustatzen zait, eta normalean juten naz hortara hori, pues, gezaltzara be, motor. Egunero lanean motorrian. Bai, hori da. Eta ze motorra, bakit motor potente dazkazula, Bai, 1500-eko intruder bat. Ai, ama, 1500-eko intruder, eta ezin dezaldago ondillo ba, ose. Ez, momentuz ez, baina momentuz ez. Bada, 1800-eko, ez da intruder. Bai, eta gero beste dauz beste bat, dala Harley 1600 eta piku, baina bueno, gu oso lan eta horrela oso ondo. Naiko, ez da? Ai, ama. Eta bueno, badakik karrerako moto antzekoare badakazula, ez da? Bai, jaia gusta 1300. Kaguin la mar, eta ze hori 300 kilometro orduko baino gehiago, hartzeu motorrek, ez da? Bai, hori esaten dute. Ez dira dana sakatuko, ez da? Bai, eta kabayitua egintago. Kabayitua bai? Ai, ama. Ez. Errepidean, tintzo jun behar gara, zebestela, izunak agertzen dira etxian hor. Eta igual, zirkuitua juteko ere bai erabiltzen dezu, jun izantzea noiz behinka? Bai, noiz behinka hor, losarkonze dagoela oso hurbil, eta ara juten geha egurra matea. Bai, dira. Ona. Bueno, nire oso moterua izan naiz, Gaztetan da, guain badakat, baino, guain monkei badakat. Monkei txiki bat, hemen xautxan ibiltzeko gora eta bera. Zeatikan, bestela ni oso buru berua naiz da esan din. Natalik esatezin, o motorra o ni? Bale, zu, noski, dudi gabe. Eta orduan, motorrak alde bat eutzi berri izan ditut. Baina nik ere gehiago ibiltzen ditzan mendian da, hola. Banekan Yamaha izeta mendikua, gero KTM bat, baina beti mendian gehiago. Bai, mendian baina, ez da posible, enbeste lekutan. Dana debekaututa dago, ezin da inoa jun, eta bueno. Zaila da, baina bueno. Bueno, orduan garbi dago, abiadura gustatzen zaizula, ez da? Bai, normalean, bueno, aldugun neurrian egiten duguna, baina hori, txintxo jun behar zea horrepidean, eta bestei hori babesten, eta zure burua babesten. Nik beti esaten dut, errepidia ez da azkarri biltzeko, da alde batetik bestea juteko. Eta gero hori da, ibili nahi duen azkar, arko zea jun, edo beste zirkuito asko daude, aldian jun, eta hortako dianak. Eta ez hemen, bere bizitza eta besten bizitza arriskoan jartzen, ez da? Hori da. Dodi gabe.